guztioi. 2008 azaroak 15 udalaren ez ohizko osoko bilkura. Bi puntu ditugu bakarrik, eta lehenengo da 2021 urteko udal aurrekontuaren 22, 23, 24, 26 kreditu aldaketak. Hemen aitzera moteko diez, eta moteko zuez, pasaude antolakuntzatik, aurreko astian, eta hemen bozkatzeko daukegu 25. Bai? Onartzen da, Aitor? Bai. Hor, Josatxo observazio txikitxo bat, eta bigarren egur. Azterketa teknikue plakak ipintxeko frontoiek eta hor. Barrezarri energi plan bat eskatu jakon, ez da inoskorako eskatu, ez da kixo bitzen. Energi plan horren barrun ulertzen dugu, honet danok jasotan bideukela. Ez? Pregunta modu da, Bai, hemen. Ze azken baten energi plan batek ze karten dugu, beste edo karten dugu. Ze akart dugu eraikinak energetikamente efizientik izeteko, eta hortik eta aurrera, baitxe, berreztegarrizekin zein lehikin, ze, nun eta zera. Beste 5.000 euro sartie azterketa horren barrun uste egon bileukela, ez dakit. Bueno, eurekin behitzu gara, behin baino gixauetan, eta kontu da horrek energia plana ez da bela orkestuko martxora arte gitxien, ez datorren urteko martxora. Bai? Eta, bueno, diru laguntzak, Europako funtzak urteten dabiz, orkestu bergara, proiektu garatu bidi, hau proiektu bat, txosten teknikue, eta ikusitxe zer jungo dan hor, edo zer jundeiken aprobat egin dela aurreratu guzti hori. Txosten teknikue gozala da plana, beste gauza da txosten teknikoek, eta beste gauza da proiektuek. Orduen, ere gota bat dugu txosten teknikoek. Planetatik aparte. Orduen, aurrera duen gara, esan dutzeko mesedez, hau aurrera eruteko eta txosten teknikoek egiteko, ongo hien jasoko duguz, eta horrekin hasiko gara lantzen, diru laguntzak eta aurrera eruteko. Horretxe. Ez dakit, baina hori aurra kontra esan bat da. Ze, edozein plan itxosunin, plan batek, txosten badu, bai. Txosten hori, eta hori mesedez ezati, mesedez ez, 6.000 euro baute. Bueno. Orduan, da konformeka, hauen bidana, baina, karo, izango zen, geroen bidanan biergan zati bat aurratzi, da nik usteo, kostuen barron sarteo bileukela. Bueno, hori da, iritzen. Hemen ez da gure nahi da denbore galdu. Hori beste usan. Ez da gure nahi denbore galdu, edo gure da txosten teknikoa dituki, argi duke gurako honek ibatu zinoiek, eta hortarako txosten tekniko bidiz denbora, bai? Eta horregaitzik eskatukakue. Bide dut esan, mesedez atorten egin da, lapetute dabiz, eta alegin bat indabela, ebai aprobat, hemen plankintzan, honekin txostenak tekniko gitzeko denbora, bai? Beste galderarik, badeko? Nik bai bat eta da, 25. Gabonetako argixen inguruko gastua planteatzen dago. Hore komentaban, aldezarreko, ez da ikon, bilako lindila, portu lindila, ez da izpasoa. Ez dakit nik, argixan prezizuk ikusitxe eta jente askok, inkluso negu honetan, ezin izango da bela, kalefazio hori biztu. Nik ez dakit gabonetako argixen ingurun, reflexio bat ez da mengia. Osa, udaran aldetik, eitxien, ondino, gaztu berezi bat, argixen inguruen eta inkluso argixe gastatzeko zerien, ez dakit, da reflexio moduen zin maz, osa, esan ditut, bizkat, igual, gure aldetik edo udaletxe bera perakutsi diko leukela, bizkatxo bat gauzak bere justu neurrixen ipintzen, ikusitxe gore izin den, Osa, inotut, makinen nik ez daukete datorik, baina bat eta bita lau baino familia izango di, ilan azkenik argirik ezin da bena pagau. Eta mantiaz pasauriko da bena, neguen. Orduen,
udaletxen aldetik ondio gastu berezisek eitxie, argixek adien zertzeko, pues, no sé, eskate bitxantzen, ez dakit berri zelan, baina eskate bitxantzen udaletxek egin bera beri paperori. Hemen ez da argibarrisek alde zarrerako pintxe. Baizik eta gauza daukide bere amortizazioa bia. Gauza, daukide bere bia, porpitzen diz, gazta bitzen diz, eta ez da funtzionetan bute batzuta. Orduen, hemen aukera biogu esen, merkio obzete ban alkilerra, baina erabaki da ordaintziez, eruzerora askoz merkio obzeten dago. Erosten badozuz, geuri baldin badiez. Orduen, alde zarra itxitxi argi barik, ez jate iruditzen, gabonetan. Merkatariak artea zerkigu reflexio hau, puntuz puntu begiratu duguz, ze aktuazio ingo dizen arte gabonetako argixen inguruen, eta nahi dana da suspertu, eta nahi dana da gabon argixek egotie merkatarixen inguruen, hori da egundan aldentasun edo bai aurten, eta hor diretik doie hori, esan. Horrek argixek ja urte batzu daukiez, batzuk ja iesben faik emoteren, eta erabaki derozti, zeruzerora merkio urte dutze udaletxea. Kalkulu katatu dazten, nahi batetik, ez da argixena erostie, alkilerraz parekatzie, bai. Argixek erostie, gehi, brigadian ordu, horrek argidan hori pintzen, hori reflexio egiten bada, dudak gauko leukez, alkilerra, baino merkean. Tena egin ez da pintzen, horrek pintzen da. Zein? Horrek pintzen da, horrek kolpetan da. Zein? Horrek kolpetan da, Zein? Zuez. Zeinak hartu? Argi duen kolpetan, zuez, horrek. Enpresi. Aldezarri, enpresi. Orduan hori beketxu txerako Hori postia mosak, ez? urte bizan da, hola. Brigadi bitxizitxu. Bre, Musiko duen, brigadi bitxizitxu. musiko duen ez dut uste. Hemen kontu eda, zeu dut merkia, argixek aldezarri ditik bai, edo ez. Orduen, ez da ipintzen, hori esun proposamena. Nik ez da horrez. Orduen, ipintzen dena da gauza bat, funtzionatzen da, sumie da, instalatzen da, ez da onditzu, ez da kontzumo dituko, egin dena da horrek, baina beste urte batzutako, hori da, dena. Besterik? Bueno, bigarren puntu basik da. Da mozioa migraziorako euskal itun sozial. Aldarrizek adostu gabe, baratzen ezik, eta orain udaletxekara jaku, itun hau sinatzeko udaletxe guztizietan. Migraziorako euskal itun sozialerako proposamen hau oztopoen eta aukeren inguruan dago kokatuta. Bere helburuek proiekzio etiko, preventibo eta proaktiboa dute. Itun honen helburu etikoa, erantzun solidario eta erantzulea sendotzea da. Migratzailean nagusen egokionez. Helburu preventiboa, berriz, zeharkako batasun sozial eta politikoa eratzea da. Xenofobiaren gaitzakipean sortutako populismoen asmoak ezerezean usteko. Eta helburu pragmatikoa da, migrazioaren erronkari gure gizartearen hazkunde eta operabide prozesuaren parte gisa heltzea. Dauz, abiapuntu batzuk, dauz zeharkako aukerak eta konpromiso zehatzak. Eta, bueno, hau, baiezko emoteko proposatzen. Onartzen da? Bai, printzipioz, ez dugu aizurik hau onartzeko, oza, ez dute hor jartzen dien puntueteko, bueno, se supone que kompromiso batzuk hartzen diela, edo hartu diela, guk hartzen ditugula, ez? Orduen, lehunok, bueno, azpimarratzi hor plan batuen martxan, etorri barrexen inguruko plan batuen martxan, ez dakiz lan den, hori, igual gorko gaixezta, baina bai igual azpimarratzi, asuntu ez dala hemen adierazpen baten inguruen baietza emon eta gero papeli gelditzen da ike bonito bai, ez? Orduan, asuntu da hori gero, guri markinen bebai, ze suposatze oskun eta zein dioen eta ekintzetan eta gauzetan bihurtziz. Zin maz, hori azpimarratzi bakarrik, arazoe badakigu eskolan dugu arazoek, badakigu osoak punto batzuk horben horretan udaletxek ze esan eukibiko daute eta laguntza dezkin. Orduan, bueno, zin maz, hori da azpimarratzien gero hori herri ekarrikekoen hori horrek ze suposatzen daben, zein bidan, ze esan bidea, pero, bueno,
eta bestelan badago. Bai, hau erasmoen adierazpen bat da, eta nahi zen da udaletxe guztitara eraman, eta udaletxetan onartu izana, gure partiduak ja onartu izan da behia, eta konstiente izateko eta hau kontutan izateko, eta gure kasuen harrera plana dautegu, eta horraz guztizunen da behar. Gaur onartzen da, eta hori da puntu dana, ez dut irakurriko, zekizko soluzia da, publikoko dugu, hauek onartu, eta ia zelan hori ezen txartatu harrera planotan, eta konstiente izateko, eukidiogu puntu honek entzutan. Bi puntu baztertu ondoren, lehenu bat izaten moten da. Ezkarrik asko da, nik ez da ideot toketa zan, baina aurreko pleno bat falta da. Ez, baina, zuzkoetan, ez da bi puntu izaten Eta pleno eguruz eta gote eguruz. Ez da bakarrik da hori errepeti dunek. Aitzek izan, inorrezala preguntatzen azaldeko pregunta. Eta teknologian bidez, erretxarrak jarraitzeko aukeri urte da. Aukera, nik ez dut, gordun berraketi duen ondo baina esakeu. Aukera erratza dela, edo zeinentzat azaldo zazpita garrantzia, erretxarratzat. Eta bertako duzen ontzate, nik uste dut, ez da, zure taletu ze uste dut, baina uste dut, atzaldez, geixen ogintzet, disponere, audizio dukule, goizeko sortzietan, A ver, hau ez da puntun sartuta itor, badakizu eskatzen edoketan galderak entzia, horrengo puntu gauz estartzeko eta bai aurreko akzio hartzia, eta baina erantzuten dut. Eta horreko hunde bai. Hau da, gaur arazo txikitzu bat diogu lehen muteko, ez oizkudan ere bai, eta bakoitzak ikusiko dau, lehenue, berakusiko da gainean. Gaur egun, ordutegi batera mugitzea dugu bizitziaz, ikusi alda, edozen momentutan nobera, online. Horrek abesten dago. Pilo bat, dugun teknologiziaz, eta oin arte besto duki, aukerien. Hortaz, bizina gotzik, dagozera etxien. Eta etxetik jarraitu ahal izango da lehenuen. Eta, nik uste gozintzu dago esan, eta guzti hori, orduan, aukerak handitxin dira. Eta bukatzen moten hori, hori berantzen da,